guztioi, niri dagoki pixka bat sarreratxo bat egitea, eta bat ipatzuei guztioi ongi etorri egitea, eta eskerrak ematea, ba, etorrezaletelako gorko honetan. Guke gaurko ekitaldi honekin eta jardunaldi honekin nahi duguna da pixka bat, bueno, estrategia baten berri ematea, elkarrekin landu dugun estrategia baten berri ematea. Izango litzateke pixkat sintesi bat egitea, prozesu luze batena, 10 hilabetean elkarrekin eduki dugun lan bat eta prozesu bat, eta horren ondorioak ezagutzea. Eta batez ere, nik uste dut, gaurkoan nahi duguna da plazaratu eta adostu estrategia bat. Elkarrekin estrategia bat lantzen joan gera, eta gaurkotik aurrera ja pixka bat hori gauzatu, ez? Egon gera elkarrekin 40 eragile, erakunde, enpresa, zentru, eta prozesu honek, gutxo gara bera, nik esango nuke, baina bideoan ez zan oso ondo entzuten, baina bideoan zehaztu dira etorkizunarekiz programaren helburu nagusiak. Etorkizunarekiz jarri genuen martxan legealdi honetan, eta genuzkan bi helburu nagusi. Lehenengoa zen gobernantza eredu berri bat martxan jartzea, alegia, orain arte erakunde publikoek politika egiteko modua aldatzea, gaur egun, nik uste dut kolaborazioa, kooperazioak hartu duela izugarrizko pisua, eta elkarrekin gauzak aurrera ateratzea. Dagoeneko ja ez da jerarkia kontu bat, ez? Erakunde publikoak agintzen du, eta gizarteak martxan jartzen du, erakunde publikoak erabakitzen duena. Eskema hori, errotik aldatzeko erabaki hartu genuen, eta beraz, formula da, formula kolaboratibo bat. Eta horrekin batera, helburu nagusi izango litzateke, etorkizuneko erronka nagusi erantzutea diodan bezala elkarrekin. Beraz, ze galdera, etorkizunarek izi, erantzuna ematen duen galdera da, zer egingo dugun Gipuzkoan urrengo 10 urteetan. Keseria, la pregunta, que da cuerpo, que pone en marcha etorkizunarek izi. Ya no es una pregunta dirigida a lo que pasará en el territorio dentro de 10-20 años, sino la pregunta es qué vamos a hacer en Gipuzkoa durante los próximos 10 años. Y por lo tanto, el enfoque es un enfoque práctico de colaboración, pero dirigida a la acción y sobre todo con el uso de experiencias piloto y una serie de centros de referencia que pensamos que son la semilla del futuro social y económico del territorio. Como decía, lo hacemos de una forma colaborativa, pero lo que queremos es, el objetivo es muy ambicioso, y es el de posicionar a Gipuzkoa como una de las referencias de todo nuestro alrededor en el ámbito de la electromovilidad. Y la estrategia se dirige precisamente a ese fin, teniendo en cuenta que contamos con multitud de empresas tractoras, tenemos centros tecnológicos punteros, tenemos agentes, instituciones, que al final entre todos acumulamos un gran conocimiento, tenemos proyectos muy potentes, cada uno de nosotros, pero somos muy conscientes de que necesitamos una cooperación de todos los agentes para poner en marcha estrategias ambiciosas. Y por lo tanto, no es una cuestión de que cada uno cambie su agenda, sino que seamos entre todos más ambiciosos y que el ámbito de la electromovilidad sea uno de los pilares de la economía futura de Gipuzkoa. Entonces, la estrategia se ha ido definiendo durante estos últimos 10 meses, como decía, y para nosotros lo importante, lo verdaderamente importante es generar espacios de cooperación. Guretzako helburu nagusia gaurkoarekin eta prozesu guztiarekin eta hemendik aurrera egin behar ditugun gauzeekin hori da, ez? Elkarlana bultzatzea eta elkarlanak gero edukitzea, bueno, esan dezakegu, ejemplu, esperientzi zehatza, konkretuak. Hau ez da estrategiari buruz liburu bat egiteko edo txosten bat egiteko prozesu bat, baizik izango litzateke gauzak elkarrekin martxan jartzeko prozesu bat. Guk bukatzeko esango nuke, Foru Aldundi bezala, bueno, elektromugikortasunaren inguruan prozesu bat martxan jartzearekin elkarrekin, gu daukagula beste estrategiaren beste elementu bat niretzako importantea dena, eta da guk Europati datorren RIS-3, RIS-3 estrategiaren barruan Jaurlaritzak egin duen definizioarekin, hiru aspekto nagusi zehazten dira Euskal Herrian eta Gipuzkoan pixkat espezializazio inteligentearen ikuspegitik. Bata izango litzateke osasuna, bio arlo guzti hori, bigarrena izango litzateke fabrikazio aurreratua, eta hirugarrengoa izango litzateke azkenean elektrizitatea, elektromobilitatea, arlo guzti hori. Ez? Orduan, hirugarren aspektu horretan guk nahi genuke jarri referentzizko zentru bat Gipuzkoan. Beste bietan ere bai, eh? Nahi dugu jarri baita ere ziberseguridadeko zentru bat, eta nahi dugu jarri baita ere osasuna eta zahartze prozesuetan baita ere espezializatuko zentru bat.
hiru zentro, gero gehiago ere etorriko dira, baina guk estrategia horren definizioa egingo dugu bihar, konseilu berezi bat egingo dugu Pasaian, Albaoloan, eta hor aurkeztuko ditugu zentro guztiak. Baina esan nahi nizuen, prozesu hau guk 10 hilabetekin egin dugun prozesu horrek, balioko duela elikatzeko referentzizko zentru baten prozesua baita ere. Osea, esan nahi, lan honek badaukala ibilbide praktiko bat. Kolaborazio guztien artean, ambizioa, eta baita ere, ba, zentru bat hori dana bultzatzeko. Ese sería un poco lo que me toca a mí como diputado general para hacer una pequeña introducción. Hemendik aurrera, Ainhoa Aizpururi emango diot, gure ba, zera sustapen ekonomikoko diputatuari utziko dio pixka bat, ba, berak ere prozesu honen inguruan itxendun irakoketa egin dezan zuen guztien artean. Besterik gabe, Ainhoa, zure da hitza. Eskerrik asko.